Neretzako daude hiru eskola, bertsolaritzan gaur arte, hasi txirritatik eta gaur arte. Badao txirritaren eskola, eta txirritari 35 irabazi zion, Basarrik irabazi zion, da eskola bat sortu zuen, oda Basarrien estilua sortu zuen. Da, Basarrien estilua sortu zuen da, 79ko txapelketan, Amuritzak beste eskola bat sortu zuen. Hau da, txirrita, Basarri, Amuritza, eta hortxe dago. Hortxe dago, gaurreneko bertsolaritza da Amuritzan eskola. Nik izango nik hemengo bertsolaritza zala tabernakoa. Eta horregatik itziok, garai hortan emakume bertsolaririk, emakumeak debekatu baizuen tabernaz hartzi. Txirritan eskola zen bixi ja, arrazoi sakona bota, bestiari arrazoi ekendu, albazan arrazoi ekendu, eta hori izan lehenengo zeak, bisitasun hori, improvisazioko bisitasun hori, eta jotik iteka, tikiteka, bixi egin. Eta nik askotan esan diat behar bada gaurko bertsolaritza hitzarekin jolas egitea baldin bada, orduan hitzarekin borroka egite zeien. Zan azken hasen isildu eta taberna ba, oilar gisa egurra bate bestiei eta askotan hor gailentzeatik etxeko saltzak esateko prest eta bastarraineko, ozak, ia, neurri gehiagik gabeko eta hor, horregatik guan nahiko gaizki ikusi ja jende ikasien tartien da bertsolaritza. Mozkorren festa, paranderuak, mozkorrak, hola fama txarrazian. Alkarri asmatualak esan, eta albada bere inguruko jendeak sartu, bere Andrea seguru sartu. Ire Andrea ez teki irekin bakarrik ibiltzen eta ez teki zer holako sartu. Alkarri faltatu, eta hori zan, eta azteik eman gabe, bertsu bukatzen, azteik eman gabe, arrazoi harrapatu eta erantzun. Era horta jokatzen. Beatzirunda oita kogiko hamarkadan, Lekona, Manuel Lekona famosoarek, zatekiek Oñatiko Unibertsitateko batzarre matzutan edo, egin mentzian bere azalpen bat, eta ordungo jakin zuen harridurarako, apaiz batek hori izatea, bertsolaritza taberna zuloko mozkorran jolasa baino zerbait gehiago zala. Eskola herrian da abar da eta kontra asko ementzizkin, baino aldere bai banak batzuk eta gero arango eraginez buelta hasi eta Aitzol, Franco hil zuen apaizula eta abar launtzitula, oita amagosteko lehenbiziko txapelketa famoso hura antolatu ziren. Eta hor, hasi guan bertsolaritza bisibizket tabernako jolasa baino zerbait gehiago bazala ikusten da. Eta kritika gorrak izan zituen Basarrien garai hartako bertsolaritzak, irrugita, oita maostin irabazi zuen ean, ba, bertsogintza, bat bateko bertsogintza, moteldu egin zuela, asko ze herrimo motelagoan kantatzen zuela, oso puritanu ezala, baina gero, batetik, hau da, bertsolari intelektuala zala, eta gero bat ez zioten barkatu, txirrita bezalako aitona bat itxabela kentzia, ez zioten hori zioten onartu. Eta urrungo urtien, oita masien berriz egin zanean, txapela eman zioten, txirritari eman zioten, baina mehezi zuen ustapidek. Eta baina eman zioten txirritari eta urte hartan hiltzan. Ordon, errespetoz eman zioten. Basarri izan zen, bertsolaritzari asko, lan asko intziona bertsolaritzaren alde eta bertsolaritzaren alde, garai hartan. Zeratik ez ere, bertsolaritza zehon zulo hon fama txarragin, beti mozkor fama, alper fama, parrandero fama, izan ere bai ingo ginen, baino alde hortatik oso fama txarra gendegun, bertsolarik. Eta hor intzun Basarrik lan handia, eta Basarrik intzun zulo hortatik bertsolaritza atera intzun. Basarri izan zen, bum bat izan zen garai hartan. Basarri izan, zera, hola, alkarri gezki izaten kontrakut da, hola, gizon formal oitagua, da, ari asko zatu zuen, gambile zuen bertzatia. Errezena gaizki esatea da, eta alkarri zailo bilatzea, eta hori, hola gulagun artetan ino izarri, eta hori eta errezago da. Orain, nik uste dut bertzua
garai harta mintzat zerbaiten premian zegon. Oso lokaztegi da eroria zegon. Eta jende errespetuko asko txok, ez zuen bersolairik entzun nahi. Ez azkarrak etzielako eta bersolaiak etzielako. Zera bizkiten gaiak jendearen zat aproposak etzielako. Baserriko hortkarri zuen alkarren ganako itzala eta errespetua. Kulturatu intzun asko, bersolaritza. Zahardoteitatik eraman zuen teatrora, eszenari jodara eraman zuen. Taberna Zuloko etzan zerbait azaldu zian, eta horregatik esaten dela hostiat, baserriko atera zuela tabernatik antzokira bersolaritza. Eta gio, horren bueltan, ba, Oztapier horren arira sartuan, naiz da txirritan dotreinago izan, eta gero, ba, etorretxoan, Lasarte, Lizaso, eta gero, gure berano alde jeta abar da. Gai jartze da, hori gero kontu di, mesante, Ordun libre, izatezan. Gu, hazien inga da, jen, bate gairi behartu egin, altzuna galtzuna. Gai arte joan da zinen, bertsotara, egun guziago, mesan zion doreago. Eta mesan zion doren saioa eta arrasalden bestea. Eta askotan gauen bertan gehatzen zinen. Bertsoari iluntzean erretiroa egiten gu bertsotan hasi ginen hasi izan. Baina gu gara batu gondun pixkat, gauen bertan gelditu gara. Gari harteko pasaritarrai esan inbertzeien, gauen etxeagun zala bertsoari. Gari hartan plazatiken erretietu orduko tabernara, jendea hasiko zen, bertso eske. Eta kantatu egin behar. Gaur behar bada, bertsoari puntagoiek ingo juzte ba, egun plaza edo egun da hogei urtean. Gara hartan, hogei plaza ikien zitunak, gaur egun da hogei indagainek kantatuko zuen. Bertsolaritza, hirurogeiko hamarkada arte, txirritean dotrenetik hasi, baserrik emantzen aldaketa eta abar da hala ere uan iruriko hamarkada arte ikuia txurre baino lazarretarago. Lehenbiziko pausu, garrantzitzu eman nuen iruriko hamarkadan. Eta uan protesta giruen, horrentxe estok amairu kantzantiek eta horien ingurun da bar, horien gure laun inituan, hor ibili hortan da bar. Eta horre izan nuen oso gauza importantie, bertsolaritzak eman zuen pausu kaletartze hortan. Eskolatan, berso eskolatan lehen etzan, berso eskoli, norbein berzun lehen etzan. Lehen bat eskoli beko bersolari. Nei berso eskola zen sinisten, berso eskola balio bertzunik. Ez gendun pentsatzen guk berso lai bat eskolan bersotan ikasita atea bertzunik eta. Zein hasi izan berso eskolakin, eskola bultzatzen Amuritza hasi izan? Amuritzak, beste golpea jozoan, bale gainin, kartzelatik etorri zenin bere errima iztegi potente horrekin da bersolaritza zu ere bersolari da jendiei animuk emanez da bar da berso eskolai beste material berri bat egin da beste indar bat emantzion arek eta bar da horretanak eman dik bersolaritza gaurko nivel hori eta. Jende askok eta askok ez zuen uste, ez gendun uste jo. Amuritza txapeldun atako zanik eta dan batea zan txapeldun. Garai hartan gainea, berrikuntza, muga hori izan ba izan, muga. Batetik, marra batetik bestea pasazan, hori izan zan. Eta ahibola letxe, hau zer da, gue saileko itxak eta bertsok eta gentzun da, arena gentzun, eta nire gantzun batean, nire nik egarazko difentzia. Beste izketa bat, klase bat, gure aldetik beste arrazoi batzuk usten ditut. Bertsu ondo gine, gaur segula baino potago gutxio egiten da. Gaur eguneko bertsolaria da papeleko bertsolaria. Hau da, ikasi du mundu guztiak landu ditu riman iztegia zeak Amuritzak egin zuena, hori mundu guztiak landu du. Bertsuaren teknika perfektu daukate, gero euskera egin da, izugarrizko aurreako egin da. Eta orduan oso diferentia da. Eta batez ere da bertsolaritza urbanoa,